zaborrokak, balioak, abaztertuta begaude, biako kontuetan. Hau da gure mundua, nahi duten modura, energiaren jokua. Hau da zure mundua, jada bideratua, ideiak arrastaka. Hau da gure mundua, nahi duten modura, guztegiran kontua. Hau da zure mundua, jada bideratua, eta aldatzera, biako kontuetan. Zure harima izearen menpean, ez pasa zure bizitza kontraesanetan. Ez zure harima izearen menpean, ez pasa zure bizitza kontraesanetan. Hau da gure mundua, neuten modura, inertziaren jokua. Hau da zure mundua, jada bideratua, ideiak arrastaka. Hau da gure mundua, neuten modura, guztegiran kontua. Hau da zure mundua, jada bideratua, eta aldatzera. Hau da gure mundua, neuten modura, inertziaren jokua. Hau da zure mundua, jada bideratua, ideiak arrastaka. Hau da gure mundua, neuten modura, guztegiran kontua. Hau da zure mundua, jada bideratua, eta aldatzera. Zer gertatu dago?